Merkadonaren 25 denda horiek hiribarruan jar daitezela nahi dute hiriburuetako merkatariek. Irekilera horiek ez da daitezela izan merkatal urbanismoaren kontura. Hau da, ireki behar baldin badue, hiribarrutan ireki dezatela. Malo de estas grandes superficies dendak hiritik kanpo uztea ez da ona. Que dejen a la ciudad fuera del comercio. Hiria dendari gabe hil egiten da. Horregatik, Merkadona dendak hirian badaude, erosleak erakartzeko balioko du. Siempre van a servir de tracción para el pequeño comercio. 1000 lanpostu sortzea albiste ona da batzuentzat. Batez ere, dendak langabezi gehien dagoen lekuetan jarriko dituztela hitz eman dutelako. Donde más paro hay. Beste batzuek ordea ez dute begionez ikusten. 1000 postu sortuko txue beraientzako, baino ezabatu ingo txue oik baino postu gehiago merkatari txikien artean eta baita ere beste handien artean. Eta seguru asko sortzen duenak baino bastante gehiago. Batez ere, elikadura eta kosmetika dendei eragingo die. No es una competencia directa para nosotros. Baina denda txikiek ez dute uste benetako lehia egingo dietenik, euren erosleak ez direlako produktu horien bila supermerkatura joaten.